Pues estamos llegando ya al final de esta jornada de Mujer y Primer Sector y bueno, vamos a ponerle un poco el broche de oro, ¿no? a este día en el que bueno, vamos a recoger testimonios en primera persona, ¿no? de mujeres que están unidas al primer sector y en el que vamos a conocer bueno, pues cómo llegan a él, qué trayectoria tienen, algunas ya tienen una trayectoria, otras veremos que acaban de empezar, así que bueno, voy a pasar a presentarlas. Tengo a mi lado a Naroa Irure, ella es coordinadora del sindicato N. Naroa, Eskerrik asko, gonbidapenagatik. gai zuri. Egun on denoi. Eta bueno, gogotsu, ze moduz joten zaigun. Ba, primera Bai. juntzegu. Bere ondan dago Maite Otaño, bera da Gilbe elkarteko presidenta, baserritarren elkartekoa, ez da? Hori da, bai. Hori da. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta plazer bat. Eskerrik asko Hemen egotea zuri, zuekin. Maite, plazer bada, hemen egotea. Mila esker. Bere ondoan, Amaiur Barrena Fraiseroko ikaslea, ez da? Bai, nekazaritza eta beltzaintzako ekoizpeneko ikaslea. Vale, oso ondo, Amaiur eskerrik asko. Sí. Bere ondoan dago Aizpea Gozategi baitari ikaslea. Eskerrik asko, lorezaintzako ikasle. Lore zaintzakoa, oso ondo. Eta azkenik daukagu Ainoa Inarra, ezta? Bai, Zuzea Euskadiko Saregileen elkarteko presidenta. bai, hori da, bai. Eskerrik asko etortzeagatik guztioi, ongi etorriak. Bueno, esan bezala, hasteko nik uste dut espazio honetan, gustatuko litzaidakena pixkat ezagutzea, bakoitza nola iristen dan lehenengo sektorera ze ibilbide egin duen, gaina dazkagu oso bizio desberdinak, bai sindikatu aldetikan, bai baserritarre mundutikan, bai formakuntza aldetikan, eta bai baitare arrantzaren mundutikan, ez dugu ahaztu behar lehenengo sektorean ere arrantza daukagula, ezta? Orduan, bueno, kontaidazu, igual, hasiko naiz, pixkat pa romper el hielo, esan dezagun, igual trayektoria luzeagoa dakazutenekin, da gero ja pasako gea ikasleek. Maite, igual, kontaidazu pixkat, zeleno, kontaitu diazu pixkat nola iristen zaren lehenengo sektorera, Bai. bueno, bitxia da baita ere zuri Bueno, nire kasua, nire berez kaletarra naiz, eta ni sektorera iritsi nintzen maitasunez, esaten da bezala. Maitasunagatik. Senarra seme bakarra da, baserritarra da, eta baserritarra eta seme bakarra izan da, duela 30 urte baino gehiago, bazan, horretzen aukerek. Claro, tokatzen za. Hori da. Eta, ni berarekin bilen, ja urte batzu bandemekizken berarekin, eta iristen da momentu bat, ni momentu hartan lanean egon, ikasle nintzela ezagutu ginen, eta ni gero ja lan munduan sartu nintzen, larrialdi zerbitzu bateko bulegoan lan iten nun, eta 24 ordu zian, azpian 7 egun, eta 3 turnotan lan iten nun, orduan 24 ordu horien barruan edozein turno toka ziteken, eta azteko 7 egunetan edozein egun tokatzen ziteken laneako. Orduan, hola urte batzuk egin gitu, baina iritsi zen momentu bat, enke, gure erlazioa zendotu nahi gunun, edo ezkontzeko asmoetan hasi ginen garaian, eta familia bat osatzeko garaian, bat baserritarra izanik. Eta bestea 24 orduko 3 turnoko lan batean, familia bat iteko etzan oso kompatiblea, eta orduan, biok elkar asko hitzen eta moldatu ginen edo, erabaki genuen, nik uste dut, proiektua heltzea, bea basarean jarraitu behartzunez, proiektua heltzea, biok elkarrekin hastea, proiektu bat bultza nahian, eta gure proiektu propioa sortu nahian, familia bezala, eta hortan. Eta urte batzuk pasa dira. Bai, dagoeneko gutxi batzuk pasa dira, eta hontan jarraitzen dugu, bai. Eta gainera, polita zure historia, ze asko hitz egin dugu baitare, alderdi negatiboaz esan dezagun, ze zaila den kontziliazea eta bar, baina zue, hain justu, kontrako apustu egin zenuten ez, familia osatzeko proiektu horren alde egitea, importantea ikusten zenuten, biak hortzen dutela. Hori da, ez? Kontziliazioko zailtasunak entzun ditu danean, orban euskan ideia kontza jarri batzuk, ez da? Zeren nik egia da, baserritar mundua ikusten dutela, askotan ez berez nik nire izaeragatik bizi modu bat bezala. Baina ez bizi modu ekonomiko bat bezala, sino que bizitzeko modu bat bezala. Claro. Eta orduan, zu baituzu zure ordutegiak, zure egutegi bat badezu, nun batzuetan 8 orduekin soberan izango dezun baserriari destinatuta, urte garaiak hala ematen dulako,
Eta beste batzutan, igual sartu beharko dituzu 16, no? Nire kasu ez da ganaduritza, baina lehen esaten zona, ez da? Ba, azkenean animaliak ere hori dutelako. Eta gure kasuan berdin, ekoizpena puripurian dagoenean, uztailean ez dituzu, urtarrilean sartzen dituzun ordu berdinak sartzen lanean, ez da? Eta izan daiteke, astelehenetik ostiralea okupazio daukazu, larun batean gure kasuan salmenta zuzena da, merkatua daukagu, baina, bueno, ba, izan daiteke, larun bate guardetik aurrean negu partean, ba, asteburu polit badaukagu. Uda partean izan daiteke igandeak ezin ditzakezunak, ba, ekoizpenak espatze dizulako, bilkateen behar dezu bai edo bai, eta jarraitu behar da, ez da? Baina, bueno, azkenean da egutegi bat, eta norberak bere bizimodua horri akoplatzea, o pixka puzle hori osatu ahal izatea. Gero, aurrexeago galdituko dizut, ba, pixkat lanak zertan datzan, zer egiten dezuten, zer ekoizten dezuten, eta bar. Ainhoa, voy a ir contigo, ¿no? El oficio de las rederas, ¿no? Hemos hablado del primer sector como un sector muy masculinizado, ¿no? Quizás, pero justo ese oficio al que tú te dedicas, bueno, pues es un oficio de mujeres, ¿no? Sí, aquí lo que es en el Cantábrico lo hacemos las mujeres, pero por abajo lo suelen hacer los hombres, pero aquí sí lo hacemos las mujeres. Sí, sí. A día de hoy, ¿cuántas mujeres os estáis dedicando? Pues cada vez vamos quedando menos, porque es un oficio que lleva muchos años, pero hasta ahora no se ha dado un poco de visibilidad y ha empezado a meterse un poco de gente joven, y con el coeficiente reductor que nos aplicaron hace un par de años, pues se nos han ido de golpe un montón de gente mayor se ha jubilado. Claro. Entonces ahora estamos un poco pues regenerando, intentando que la gente joven entre, y es algo que cuesta un poquito porque al final como no está muy visibilizado, Claro. y es un trabajo que es duro, pues la gente le cuesta un poco entrar. Pero bueno, es un trabajo que es muy, muy bonito, a mí me encanta. ¿Cómo llegas tú a ese...? Pues yo llegué porque venía de familia pescadora, mi padre pescador, mi hermano pescador, y yo trabajaba en una cafetería. Y entonces tenía sobre 18 o 20 años, y claro, me pasaba que cuando todo el mundo, todas mis amigas iban a hacer farras, iban a salir, es cuando yo más trabajaba. Entonces estaba ahí, yo ya unos cuantos años ahí trabajando y se me estaba haciendo... Y entonces llegó la oportunidad de que querían en Hondarribia meter gente nueva. Y entonces empezamos yo y otra compañera, a ir a casa de la jefa, que es la que nos empezó a enseñar un poquito y así. Y así empecé, y ya llevo 30 años. Y en Hondarribia, por ejemplo, ¿cuántas rederas estáis? En Hondarribia es el puerto que más rederas tenemos, y el más rederas y más jóvenes. Y ahora mismo somos 14 rederas. En Orio quedan 6, creo que es. Y en Guetaria también va quedando, pues que era el puerto el que más tenía, pero con lo que te he comentado de coeficiente reductor, en 3 años se ha jubilado un tropón, y ahora van quedando, pues no sé si son 6, 8, que también en nada se empiezan otra vez. El año que viene, el otro se van jubilando. Entonces nos quedamos el más potente, Hondarribia, que tenemos 14, y para la siguiente jubilación todavía nos quedan unos cuantos añitos. ¿Y O sea que- cómo veis esa jubilación? ¿Va a haber quien continúe? Pues estamos en ello también, porque igual que pasa con las rederas, pasa mucho con la gente del mar. Hubo una época que se tiró mucho de senegaleses y que vinieron y demás, pero ahora parece, yo hoy comentando con mis compañeras que en Hondarribia todavía no han empezado, están preparando ahora ya los barcos, decía, ostras, cuánta gente joven. O sea, este año hemos visto como mucha gente, chavales jóvenes que van a empezar. Yo creo que por parte de Ichasechea Cofradía están movilizando todo esto un poquito con ayuda al gobierno de pasajes y demás, y se empieza a ver gente joven que se interesa, y también está con unos proyectos en el colegio, en los colegios también, que suelen venir de los colegios al puerto para ver cómo funcionamos, y yo creo que están haciendo una labor muy bonita por parte para tanto como para rederas como para pescadores, y se está empezando a ver, o sea, siempre tienes un poco el miedo porque dices, ostras, claro, pasa lo mismo con coeficiente reductor, un pescador que ha estado toda la vida en el mar con 55, 58 se puede jubilar ya, y son gente que lleva desde los 14, entonces claro, te entra un poco el miedo, claro, si se jubilan los pescadores, nosotros somos lo siguiente, claro, te quedas un poco ahí, pero bueno, ya te digo, así como que Guetaria sí se va viendo, gente joven se va viendo poco a poco, en Hondarribia este año nos hemos sorprendido porque estamos viendo mucha gente joven que está entrando, que parece que va a Importante, ¿no? gustar. Para eso de visibilizar, ¿no? Yo ya Eso te es, comentaba eso antes, ¿no? es. Que hemos publicado algún reportaje también relacionado con las rederas, porque era un oficio bastante desconocido, Eso ¿no? es, Y que entonces no lo conocía, la gente no... Claro. Le dices, ¿qué es reder? ¿Y qué es eso? O sea, tienes que explicar porque mucha gente no sabe. Y ahora poco a poco pues se está habilitando cada vez más,
y cada vez se va mejor, la verdad es que muy bien. Luego sí que me gustaría, igual que con Maite, que vayamos un poquito a las entrañas, ¿no? Del oficio, en qué consiste y demás, y nos puedas contar. Pero primero quiero continuar un poco con las presentaciones. Naroa, zuere bai, usted, kaletarra, Nik kale umea naiz, bai. hori da? Bai. Nola iristen zea pixka bat enera, ene sindikatu? Bai, pixka kasualidadez, nik ikasi nuen Administración Dirección de Empresas, karrera bukatu nonian hasi nintzen bankentxe baten lanian, egon nintzen 16 urte, osea que oso gustora tal, baina, bueno, eszentzia hartu nun bigarren gumiakin, 2 urte eszentzia, eta, bueno, gaur egun gizartean ikusten emakume batei baino gehiago gertatzen zaiona, gero ja gurutze batekin markatzen zaituzte, eszentzia bat hartu dezulako, zure umian eta zaintzagatik eta kontziliazio laboral horretik, ez? Zure eskubidea iteatikan. Bueltatu nitzanean, Que buelta zaila sentitu zenun. bueltatu nitzanean, bai, hola intziaten, eta sestuan bizi naiz ni, sestutik askoitiko bulegoan neon 15 minutura dakatela, bueno, babialdu ziaten, Gipuzkoako beste punta arrasatea. Ah, Eta esanean, osea, a ber, 16 urte, 2 urteko mitxikila, beste bat bostekua, seikoa, erraztasun. nire errestazunak todo lo contrario, gaina banketxe bat, kreson dirutzera besteuna, esan nahi, eta esate baiazu fontaneri txiki bada 5-6 pertsona, iaike apetxugar, o lo que sea, bueno, arabialdu ziaten, bueno, total, bezero baten bitartez konfiantza hundi bat nakana baserritarra, eta joaene sindikatua, claro, gu sindikatua gea, baina dakau lur kooperatiba ere bai, kooperatiba barruan zerbitzu mota ezberdinak ematen ditugu. Orduan, bueno, behar zuela koordinatzaile bat, gerente bat, bertako denda, sindikatuko lanak, eta bar emateko. Eta, alpiztina, Pistinatu. bai, eta nahi gehiena engantzatu biziana izan zen, behaiek ze pasiokin esplikatzen zuen lehenengo sektoria, ez? Osea, behaien nola bizi zuen benetan, barrutik, zenbat zakilen, osea, jakinduri bat, zebain nirengo sektoria, eta bertako elikagaiak, eta kuarrilako albasarretarra dakat, baina poko mas. Eta orduan pixkat engantzatu zian tema horrek. Eta gero ja sinitzanean martxan, esan, buf, menda, Eta zenbat denbora dara mazria? 3 urte eta erdi. 3 urte eta erdi. Bai, ez da kriston denbora pila, baina, bueno, zan nahi dut jutezea sektoria ezagutzen, barruko txitxak, kontaktuak iten jendea ezagutzen, eta aparte dendak, bueno, kooperatiban dazkaun zerbitzua, ba, bueno, antolatu behar zian modu goki batea, estokajea, osea, txitxa asko datzetik, ez? Esan den bezala. Eta sindikatu barruan dakau, ebel elkartea dela, emakume baserritar elkartea. Ba, bueno, lehen urtetik hasegia pixkat, aire freskoa ematen, dinamika berri batzuk hartzen, zegu sindikatutik bai dela linea estrategiko bat, beharrezkoa dana, bai emakumeantzat eta bai sektoriantzat, eta, ba, bueno, goaz, ba, bueno, gure lanketak, gure azitxua sartzen, eta, bueno, aber, mejoratzen da pixkat egoera. Bai emakumean eta bai beste. Egia da sindikatua izanik ez daudela pixka eta horrez aurre, ez, langilearen problematikarekin, ez? Bai, eta baserritar behiek, eta, bueno, azpisektore bakoitza dazkan arazoa, pues ardi esnia dala, esnebiak, aragitako behiak, diputazioakin bilerak, esko jaurlaritzakin, ba, hori, evento ezberdinetan, ekitaldi ezberdinetan parte hartu, kolaboratu, ideak aportatzen saiatu, eta... Mai gainean jarri, gai. Bai, hori da, eta kaina pixka eman behar danean, pues bai, eman, ez? Osea, ba, gea pixka kaina ematekoak, zegu beharrezkoa dela, eta hoxe, ba, hildo estrategikoak aztertzen saiatu eta ejekutatzen alik eta gugilen. Gero galdetuko dizute hoiei buruz, baina bain Amaiur eta Izpearekin izan nahiko nuke. Konta idazue, Amaiur neba ez zurekin hasiko gea, ikasten esan diazu baina ez du zait, zer zer ikasten? Nekazaritza eta beltzaintzan ekoizpen edo produkzioa edo Vale. ziklua, bai. Zatikan aukeratu ikasketa horiek, leno hainbeste hitz egin dugu horri buruz, ez? Bai. Ba, nire kaletarra naz, osea, bene esan dabe moruen, eta bukatu nahen batxillergoa eta esaten nago, zerbait aukeratu diot. Osea, ikasten jarraitzian nahi nauen, eta, claro, ni arrasateko naz, eta arrasaten bez dauko, eta hemen oin jabioz fraizer inguruan, eta badaukot egin ditu laguna baserreta, baserri munduakin lotura geixadokin, baina nik izatez ez daukot nire inguruan olako lotura zuzenik, ez? Hori da. Eta bainokon barru ez joz ez dena, jo, eski ez dago gogorik karrera bat itxeko, da nigurot fan fraizora, eta gisa da, nitan nahiak be horrik hasi zabela, eta oran banaukon ere du moruen, ba hori anaian kasua, eta hasi da esaten, ostra, zelan sartu binaz batxillergo gain da gero, bertan modulo hortan, da gisa da bai ustot nire inguruan behintzat, eta nik ustot erokorrean aurre iritzi asko jarten diela, bai, baserretar ingurua edo fraizorora fan bizara. Bai, azkinan esan adan behitu, bai, hori gurozu bin, eta fan probau, eta nire daukotena da ikasteko gogoa. Osea, nik kaletarra naz, baina ikasteko gogoa dauko, eta nik ustot hort ikasten dala gana, behin interesa baldin badaukotz eta holan, eta estalietako bada, ba, eredu izeleizken emakume hau ikustea be, kaletik lehenengo sektorera saltein da bin hori, eta hori be, nik ez dakit nun bukatuko ten, osea, ez dakit odio gaztianaz, eta ez daukot argi seguroteni, baina, bueno,
Ba hori, olako kasua ikusteak be laguntzen dabela esaten jo, ba, igual topa guzik zure tokisa bai lehengo sektorian edo baserri munduan edo, ez dakit. Gero galdetuko dizut pixka eta berze asmo dakazun hor buruan, baina etxen adibidez, bota zenienean, ba, hoi ikasi nahi dut, Bai. karo, ja, anaiak ja bidean nolabait Bai, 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 ez? Baina bai. etxekoek zer esaten zuten? Ba, ni egisa hasiera batetik apoia una, eta sistema horri gurosin ba fanorra. Baina bai izan aporrata zira, ostras, sube horra familia, osea, gara, azkenan ez daukogunez lotura hori, ba, beste modu baten ikusten da igual, Claro. ez? Baina nik etxien eukio da ziratik, ba, babes osua, eta hori ba eskertzen da, bai, eskertzekoa da, bai. Aiztea. Bueno, ni ena izan inoz fama haue ikasten eta neuan momento baten bizitzan bizka parata, biharrin taberna baten eta lagun batek ezaztan egun baten derrepente ba bera hori xunera ikastean ekazaritza eta beltzaintza fraizoron eta esan etzan, banator, porque ikasten airotein eta zuzen airotein eta etorrein itxan, lore zaintza aukeratu neban eta super gusto, oso gusto. Zenbagarren mailan zauden? Lehenengokun. Lehenengo Bai, kursuan. Eta bai. dia bi. Bi maia, Mhm. hiruile praktikak biharren mailan eta por ahora oso gusto. Oso gustoa. Eta hor zaudete uste montatzen eskontza bateako zerbait, ez Ez duzu? gu ez, Ah. espezializazio ikutabiz, Mhm. eskontza bateako dekorazio eta prestatzen. Mhm. Eta horretxeta bizkat, nairota ja. Eta harritu Zer zaitu pentsatzen da, zezuk duela urte batzuk sekulatzen nuke pentsatuko, ez? Honetan Ez. sartuko zinenik. Ez. Mm. Pentsain eban, hauko nebanela, ba, hoxe batxierraen, da gero modulo bat goi maili, eta gero biharrea. Claro. Eta batxierra lan ebanin, ba, esan eban, ez da izerrein. Ba, bueno, biharraen got, eta zoze argiak atenin, ba, sartuko nahi ikastea. Eta launak ez eztan inox esan eban, neure oportunidad dire ikasteko, zoze diferenti, eta barrure. De cabeza, zaten dano. Eta pozik, erabaki Bai. politartu duzu. Maite, karo, beraiek ikasleak dira, eta aidia formatzen, baina zu kontatu diazunagatikan, nola, hasten zeate baserriko lanetan, da pixkat, bueno, ez dakit, bere gurasoen gandik ikasitakoarekin, nola izan zian hasiera horiek? Bueno, Josebaren kasuan, Senarren kasuan, aitona monak ezitako negozio bada. Salmenta zuzena Hernanin, ja bere amona joan pentzan, bere ama umezala, bere ama 15 urtekin ja Hernanina joten zen salmenta Vale. zuzena. Gaur egun joten gean ordutegi eta egun berdinen da. Eta orduan, Josebai jakituria beti didane atorki hori, ba, amonak azizun, ba, amak ere lan itentzulako amonakin, eta beti Joseba beti baserrian ibilitan. Ez da kalera joten zian loitea, zeren baserrian zauden bere izeba osabako handikan, bueno, ba, bere familia ez zutenak, Bai. izena, bertan jaiotakoak, baino, beak bizitza beti baserrian indu, eta baserri munduari lotuta, bere ama hortik bizizelako naiz, eta aita kalera joten zan lanea, ez zeukelako baserrerekin inogolako bingulurik. Pentsa. Ai, eta nire aldetik, bazen zutena, nik nire ikasketa bat neuzkan, anestaritzako ikasketak ere, eta ni sartu nintzenean baserrian bai egia da ipurtarin zenbarra naizela, eta orduan fraizoron berri izan nun berehala, Ah. ba, Gilben berri izan nun bezala, ba, azkenian foru aldundiak eta instituzioak badauzkate hor sektoreakin ba, oka bulogariela, eta horietara bidera juten zenakin batea, naizta zu ez jakintza zuretik anjo zeitun bideratzen zituzten, batetik eskaldi, Claro. batetik. Eta okan aipatu ziguten, ba, Gilben nola existitzen zen, elkarte bezala, nola sindikatuk ba, bazeuduen, eta bueno, pixkat informazio hortik lortzen duzu, eta bazeudela nek basal eskolak, non laguntzi ezaketen nire kasuan adidez, nekenekin ezer lurratik, ezer, Claro. osea, ezer. Eta, ba, hola xen, ba, fraizoren ikastarotxo batzuk, loregintzakoak, beste batzuk hortikultura edo baratzak Claro. ere, eta, bueno, ba, hortik, ni hortik formaten, etxeian zertze hon ikusita, ba, etxekoak bai, eta gero ja pixka bat, bueno, ba, Experiencia. alabak, azoka, etxea, aitona monak, dena, hola pixka bat. Entretenituta, zabe. Bai, kalde lana, Darle lan atope, eta hortxo, ba. zereko izten dezute zuek? Nola, bueno, esan dut, salmenta zuzena da gurea, eta orduan garaiko produktuak alden aukerait zabalen aiten saiatzen Vale. gea. Gure espezialidadea ez da kantidadea, gure espezialidadea da barietate egitea. Eta orduan garaiko produktuak ite ditugu, udaldera, ba, tomate entsalada asunto, kuyatxo, pepino, berenjena, Bai. piper asunto horrek gehiago heltzen diogu, neguan, ba, azakiak denak, ba, porrua zenario, koliflora, brokoliak, romanesku, azelga, espinaka gauzoi denak,
Eta, bueno, saiatzen geana da, gerien garaiko produktua eramaten egunero azokara, eta azoka hori osatzen saiatzen, gure bezeroen onunerako, erosotasuna bate aldeara, ezta? Claro. Orduan, guk gure garaiko produktua momentu honetan tomatea ez daukagu. Hemen Euskadin, edo kalefazioekin egindako tomate hola da, baina ez dago tomaterik, orduan saiatzen gara alden gertuen dagoen tomate hori helarazten bezeroari, esanez, tomate hau hemen didato, rolakoa da, eta hau da, ez da garaiko tomatea, ez da garaia, horren tomatea jam gabe badaude beste, baina, bueno, pixka bat, egia da, gure dakagun bezeroekin dagoen erlazioa oso zuzena da, gure bizitzan berri osoa dakite, eta orduan bai daka oso gertuko relazioa, eta bai hitz egiten dugu oso eroso gure bezeroekin. Tratua erabatzena da, eta gainean lana era askotakoa, osea, ziklo osoa egiten dezute, ez? Bai. Landatu, Ekoizten dugu, jaso, biltzen dugu, prestatu, ez? prestatzen dugu arratsaldetan eta hurrengo goizean azokara eraman ahal izateko. Azokara eraman. Hori da. Bai. Seme alaba dazkazute? Bai, Bi. 23 urte mutilak, 22 urte neskak. Beti danik, hor jaio dia, hoi bai dia gurutzetakoak, esan dut bezala, ni ez, baina bai. Eta, beraia beti danik ikusi dute gure osodak eta aitona amonak zertan ibili dian. Ezagutze dute negozia oso ondo, badakite bere alde onak eta alde txarrak, baina beti danik guraso guztiek nahi izaten duen bezala, utziri egun libre beraien bidea egin dezaten. Claro. Eta pixka bat, hauen aukera izan den bezala, sektorera itea, gurean kontrakoa izan da, sektorekoa ezaguna zaie, eta orduan beste bide batzuk errotu nahi zituzten, bakoitza bere aldetik jundia, gaur egun biek lanean daude, gaur egun biek bere lan finkoa daukate, bat osasungintza aldetik, emakumezkoa osasungintza aldetik, eta mutila industria aldetik. Ez que igual galdera hau ez nuke. Baina ekin. Realidade bat da. Alde hona igual ikuste hondik, nik egia da izaeraz, alde hona ikusten saiatzen naiz, eta ikustetenetakoa naiz, eta askotan bereiek komentatzen dute, klaro, eske zuek, iruditzen zaia gaina gu ondo gaudela, no? Bereien gurasoena, askotan txollo bat ez dela ikuste dute, zeren azkenean guk egunero gozaltzen dugu etxean elkarrekin, bazkaltzen dugu etxean elkarrekin, afaltzen dugu etxean elkarrekin. Arratsaldeko plan bat behar baldin badeu, initen deu, zeren lanak bihar goizean horre ongo dia, dugu. Medikua junbar baldin badeu beti, nik senarra laguntzen dut eta senarrak ni, nire seme alabak medikuta baldin badoaz, nik beti laguntzen dut seme alaba medikutara. Orduan, eske azkenean da, esan detena, bizi modu bat da, eta orduan, nahi iruditzen zait, naizta edozein enpresetako edo bulegotako 8 orduko ordutegi hori ez euki, hilabeteko porraldi horiek ez euki, gure paga ekstrak ez euki, autonomok izan eta enpresariak egan aldetik, gure kakotxe horiek, gauza negatibo horiek ere baditugu, baina bestalde nola, bizi modu batetan nik erabakitzen den nola bizi, eta noiz eta nola egin modu batea edo bestera. Eta orduan, esan dura pixka bat, ezta? Pasioz bizi dugu, eske gure bizi modua da, nola biziko zu, ezta? Eta orduan, eske nik besterik izan dut, esan. Nik naizena naiz, ez dakaten lanagatik, eta nire bizi modu hori dalako. Eta nire familia sortu dut horri esker, eta daukadana daukat horri esker, orduan, eske nik eskertua, no? Eske nik bestik izan dut, esan. Ze ondo hau entzutea, ez? Beti batzote ditugu kontrako gauza agian, ez? Eta zure kasuan, hori albidetu dizu nolabait, zure bizimodua, zure bizitza pertsonala eta lana uztartzea. Se nos está yendo un poco el tiempo, pero no querría acabar, Ainhoa, sin que nos contaras un poco en qué consiste el oficio, ¿no? Pues bueno, nosotros funcionamos un poquito, ahora van a empezar la costera, ya empezarán con la sardina y la anchoa y esto, y colgadas un poquito del teléfono, porque nosotros funcionamos, nunca sabes lo que vas a tener de trabajo. Si ellos nos rompen, pues no tenemos que trabajar, pero si rompen la red es cuando se nos llama a la mañana y nos dicen, oye, que ha roto tal barco, entonces vamos al puerto, ellos sacan la red y nos la extienden y miramos lo que hay roto, la arreglamos y así funciona nuestro trabajo. Lo bueno que tiene es que nunca es lo mismo, nunca sabes si vas a trabajar, no, bueno y malo, claro, porque a veces también estás pendiente de que no sabes, no te puedes mover a ningún lado, porque estás pendiente si te llaman, no te llaman, porque si el barco igual no ha entrado a la mañana, pero puede romper al mediodía si todavía están en el mar. Entonces, esta época ahora de marzo hasta junio, que es cuando están en la anchoa, es dedicada plenamente al teléfono y a esperar a
que a mí me encanta, ¿eh? Porque además funcionamos que si en el puerto de Hondarribia no tenemos averías, que eso es lo que llevamos, ayudamos a las de Guetaria. Como ahora están pocas, pues vamos del puerto de Hondarribia a Guetaria. Entonces, ahora tenemos todos los días. Eso, solemos trabajar de 8 a 8 porque claro, tienes que esperar a que para que el barco pueda salir al mar, tú tienes que coser la red. Suelen tener otras, pero son un poco maniáticos y siempre suelen querer la primera red, que es la que pesca. Cada uno tiene su... Entonces siempre intentamos que puedan ir con esa red y la verdad es que a mí me encanta el trabajo, son muchas horas, pero luego tienes la contra el verano, que como van al atún y solo usan la red una vez para hacer la vecha, que se llama el pescado pequeñito para poner en la caña, pues entonces en verano estamos mucho más tranquilas y pasamos el verano como todo el mundo, muy bien. La verdad es que compensa, una con otra compensa. Lo Sí. que está claro es que es un oficio que ha pasado un poco, ¿no? Como que ha quedado un poco silenciado y es cierto que sin red no hay barco, no hay pesca, ¿no? Eso es. Al final somos súper necesarias porque ellos, de hecho, se intentó traer unas máquinas chinas que cosían, tal, pero lo que hacía es, en vez de hacer el dibujo, cogía así como un mondongo así gordo y, claro, aquello luego reventaba. Bueno, que hay que hacerlo manual, que no tiene nada que ver y la verdad es que sí, porque si no estamos nosotras, pues ellos no pueden salir al mar como nosotros no estaríamos si ellos no salían al mar. Al final es un Claro. poco compensado. Claro. ¿Y cómo hay formación específica para el oficio? Pues antiguamente lo hacíamos como te he dicho, cuando alguien hacía falta rederas, pues ibas, la maestra o la que sabía más te ponía allí, te iban enseñando y demás. Pero ahora ya han empezado a hacer cursillos por el INEM, por la Seguridad Social y así. De hecho, hace pues medio año así, ha terminado, que han entrado gente nueva y ya va con cursillos y con títulos y con todo. Ya antes no había títulos, no había nada, no estaba remunerado, era todo un poco... Y ya poco a poco se está organizando todo para que esta joven de joven, claro, porque es lo que estoy comentando. Claro, antiguamente te puedes pasar todo el verano sin trabajar, pero eso conlleva no ganar. Y antes se llevaba mucho la mujer del armador, la madre, la hermana, que es como entrábamos todas. Pero claro, toda esta gente joven, como le dices, bueno, entras a trabajar en Ardora, ¡buah! Estamos trabajando, ganamos un montón. Pero igual te pasas 6 meses sin ganar un duro. ¿Dónde vas a meterte una hipoteca? Entonces, claro, la gente, aparte de que es duro, la gente no quería ni, claro, necesitas saber que una estabilidad, y ahora pues poco a poco ya se va consiguiendo todas esas cosas, sí, se va estudiando y viendo un poco para enganchar a esta gente joven cómo se tienen que hacer las cosas. Y ahora ya pues hay cursillos, hay una paga, va todo cambiando. Se está profesionalizando, Eso ¿no? es, sí, Y ahí eso es. está claro que hay futuro para el oficio, ¿no? Que estuvo casi a punto de desaparecer. Eso es, sí, yo creo que ya te digo, hubo una temporada que parecía que no sé qué va a ser de esto, pero ahora parece que yo, por lo que veo, ya te he dicho que veo en el puerto gente joven y ves que mis hijos hay alguno estudiando eso, tal, en pasajes, entonces te vas dando cuenta que la gente joven empieza a interesarse también por las cosas, pues lo que dice ella, por la agricultura, la ganadería, la pesca, todas esas cosas que antes parecía que nadie, ¿no? Pues hay gente joven que parece que no, pero les gusta y se enganchan con esto también. Naroa, zuek ere sindikatu bezala, azkenean jendeak denok nahi dugu estabilidade bat, azkenean hori bilatzen dugu, baina ia da lehenengo sektoreak, badauzkala lehen ikusi dugun bezala, bere berezitasunak, bere kasuistika partikularra, eta orduan horrek ere, exigitzen du, beste modu batea, aurre egitea, eta baita ere beste eskakizun batzuk ekartzen ditu, ez? Bai, azkenean guk, estrategia mota ezberdinak ukitzen ditugu, baina nik uste lehenik eta behin sinistu berdula guk lehenengo sektore bezala, estatus bat merezi deula, beste Europako herrialde batzutan daken estatusa bezala, merezi deula asko aportatzen diula gizartiai, asko balio degula. Neno bigarrengo mailan komentatzen zuen bezala, ez lehenengo sektoretik jaten deu, bertako jatekua, kalidadeko adan jatekua guretzako osasungarria da. Hor, lehenik eta behin guk beti apostatzen duguna, sinistu berdeu, lehenengo sektorea, la hostia gehala, parkatu esatia, baina ona gehala. Eta bai, eta ez gea beste ozein sektore baino gutxio, edo gehiago, baino merezi deu. Eta guk beti inkapiete deu, edo guretzako oso garrantzitsua da, gizartea. Gizartean kontzientziazioa. Gizartean kontzientziazioa batez bi aspektutan edo bi hildotan. Alde batetik, baloratzia sektoreak zen lan egiten dion gizartea, komentatzen genuna, elikadurak, lurran zaintza, basoa eta bar, benetako jatekoa horti datorrela, eta gizarteak hori baloratu inberdula, gehiago ordaindu berbaldin bada, eta gutxiago gastatu berbada X gauzetan hori ordaindu alizateko, pues bueno, bizi estilo bada, azkenean, bakoitzak erabakitzen du, bere dirua zertan gastatu, baina beharrezkoa da gizarteak kontzientziazio bat eukitzea, haragia
okela ona dana ordaindu behar da, barazkiak ebai, bertakoak, egunero juten dana horrea, bere gastu ekstra dazka, edo dana dalakoa. Eta bigarrena, baita bigarren gomaian komentatzen zuena, pixkat, nola erakarri jendia gure gana. Claro. Gure gana lan aitea, azkenean gure kompetentzia industria baldima da, funtzionaioa baldima dia, irakaskuntza, ordutegi zehatz batzu dazke, ez dazke ordutegi hortatik aratago inolako responsabilidadeik, nomina zehatz badake, orduan zaila da, nomina altua dazke, gurekin konparatuta, sektorekin konparatuta, baina konpensazio asko dazkau sektore bezala. Azkenean, barrutegian dakon flexibilidade hori, bolara batzutan, hori da, bolara batzutan lankarga handiagoa daka, baina hurrengoan gutxio. Claro. Osa, ni nire egunak, nien ez baserritik bizi, baina, sektore dedikatzen naiz, nire urrutegia egunero da ezberdina, Claro. flexibilidade badaka, umea gaixo baldin bado behakin hau, eta larun bat gau baten lan inber bat initen dut, esan nahi dut. Horeka bat bilatzen duzu batetik bestea, ez? Orduan, azkenean, independentzia hori matizu pertsona bezala, profesional bezala, eta horrek aportatzizu aisialdirako eta familiantzako, gauza onura asko. Gure hildua pixkatortik handi joa. Maite, zuek azokan zaudete, zuen produktu saltzen dituzue zuzenean, importantea da produktua hori ez, balorean jartzea, eta nik usteet gaur egun ja nahiko ez, usteet kostiente garela zen importantea den, likadura on bat izatea, produktu onak erostea, garaikoak, nola ikusten duzu hori? Oberagoaz, zentzu horretan, kostatzen da gehiago saltzea, ez, gaur egun? Nik usteet, inoiz baino gehiago dakigula eta baloratzen degula. Baina, bai baloratzen dugu, leheno asko komentatu dana, denbora librea, aizialdi hori, ez da? Bai. Egia da, gure produktatara iristea askotan ez dela, supermerkatutako produktora iristea bezain erreza. Ordutegi aldetik. Claro. Nahi dut. Supermerkatua daukazu goizeko amarretatik, gaueko amarretarte. Asko gea, WhatsAppetikan saltzen dugunak, asko gea etxean ateak irizabaltz ditugunak, eta erraztasun ematen saiatzen geanak. Eta orduan, nahi duen ark, nik uste gaur egun lor dezakela bertako produktua erabiltzea, konsumitzea. Garrantzia ematen zaio bai, zeren osasunari zaintzeari gaur egun oso modan dagoen zerbait da, eta aisialdiari lotuta berriz, guk lurra egiten digun onura hori mendira joan alizatea, eta uasasiak hartuta ez egotea, garbi egotea, eta paseatu alizatea, askotan, ikusten dugu, asko gustatzen zaigu, dene gustatzen zaigu gaina, baserritarrek bizi gani ere, baina nik uste kaldetar askok hori emantzat bezala hartzen dutela, inorri etzaio buruan sartzen gure produktuaren prezioaren zatitxo bat dala ingurune horren mantenen hori ez da. Orduan, gure produktua eta gure ofizioa saltzen ikasi behar dugu. Gure produktua, gure ofizioa rentable izan darin, eta gure ofizioa, jendeak ikusi dezan rentablea dela, guk egiten deuna, beste ordutegi batzuk, beste egutegi batzuk, eta beste batzuk, baina onurak ere asko dauzkala, eta ontatik bizi daitekela, inungo arazori gabe, eta ondo bizi daitekela, eta nik, nire aldetikan, jendea, guk autokritika txiki batin, eta saldu beharko guneke ondo, gure ez da dena izango lan luzea da, ordu asko dia, neketsua da bat, zenen, segurazki fontanero batek dela internet baten ere zaila izango da, eta aroz baten ere zaila izango da, eta kami ezpian sartuta mekanikaria dena ere bai, izta. Orduan, ikasi behar deu, gurea dena dan bezalakoa saltzen, baina bere onurak azaltzen, eta aurrera egiten, zeren gaude, eta gaudenak ez gaude gaiz. Eta importantea esan dezun bezala egokitu, ez? Nolabait garai berriek eskatzen dute zerbitzu edo salmenta modu berriak, ez? WhatsAppetik saldu behar baldin bat, horrela, ez? Bai. Moldatu behar dezu, ez da? Maian ustet izan dela, beti teknologia negutegiak pixka bat berritu behar badia, eta gairateko plastikoak aldatu ezinikan, plaka bat jarri behar baldin mazio eozu, ventilazio automatiko batekin, ordutegia ateak irikitsi bakarrik egiten lehala, zuk ireki beharrian, azkenean da, bizitzak aldiatzate bat, guretzako ere bai, ezta? Eta orduan ikusten dut, zerri itxita ezin geha egon, sektorekoak, aurrera egin behar dugu, eta askotan esategu gizarteak, guk gizartaren zati. Orduan, gizarteak gu ere bagea, eta sinistu behar dugu, zein gehan, sinistu behar dugu enpresaria gehala, sinistu behar dugu enpresa badaukagula, eta gaina on asko iten digula gizarteari, ezta? Eta orduan, hoi sinistu, eta hoi saldu behar dugu, eta horrekin tira behar. Eta horrera egin, baski baietz. Amaiur, aizpea, esan ditugun gauza hauekin, nik uste eredu politak dozkazutela aurrean, ez? Eta motibatzaileak, ez? Zer pentsatzen dezute?
Lehen ez dagoen modu bentan, da esan dazen moduen nietako bada eredu handi bat hau ikustia. Osea, nik askotan nire pasatzen da ikusten dut, igual nire gelakidien egoerak eta esatu, jo, honek dauko baserrixa, honek ez dakiz, eta ikusten dut esatu, jo, hortaz gure badago bizi ze errez daukien. Eta nik egia da nire egoera edo nire burua bai ikustotela apur bat, erabakitzeko momentuan adibes urrengo urtean ikasten jarraitzen edo, baina zer ikasi esate dut, ostras, jarraituko temendik, karo, oso zaila ikusten dut. Gero badakit aukerak badazela, badakit langile moduen nahi badot sartu neikela guztiategi baten, edo badakit badauela, baina beti ikusten dena esapurra lehenengo sektoria, osea, beste dana eta apur bat aparte, esaten dut, ostras, hor jarraitzea gurot, baina nik uste dut merezi dauela. Eta ni behintzat oingoz interes hori daukot, eta nik interes horretatik jarraitukot, eta benetan, barrotik esaten, nire gogoak esaten duz, hortik jarraitukot. Eta gero ikusiko ingoten goi maila bat, edo ingoten gero ez dakit beste zeusen karrera bat, ez dakit den bukatuko. Baina, bueno, nik uste gogo eta interes hori ukitzea ja badala zerbait, orduen hortik jarraituko. Baina bai egia da, jornadan zehar, eta pentsatzet zure kasulaztearen kasua baino gehiago, baina zuk esan diazu nekazaritza eta abeltzaintza egiten nahi zela, ezta? Hor prejuizio gehiago izango dituzu, seguru honik gelan ezakizen bazeaten, zenbat ikasle zaudete? Bastante 21 edo. 21, bale. Eta 21 horietatik zenbat neska? 4. Bai. Bai. Oso gutxi. Eta ikusten da, nabaritzen da lau neska garela, nabaritzen da, ze begira daukien ja, orokorrian mutile edo gizon hortatik emakumeekiko, hori argi ikusten da. Eta lehena aipatu da moruen irakasleak, dauzko irakasle asko emakumea dienak eta eskerrak. Hemen izan ditugu, ez da? Bai, Horregatik. Bai, eta naizta justo nire kasua meitzat adibidez praktiketan, eskolako ordutako praktiketan monitore danak gizonak die. Baina gero ikusten ditut emakume bat eta esaten du, joder, eskerrak bat zela emakume horrek, eskerrak bintzat klasian gara, gehien adien mutila, baina eskerrak badokogula eredu batzuk eta esaten dugula, ostras. Eman badokogu bai toki bat, daukin biogu, eta horren garrantzitsua dela bai hori argi ikustia. Hori nereak ere izasik esan du, ez da, lehenengo mainguruan emakumeak 150 gea, eta egon bar dugu, ez? Baita ere, hemen lehenengo sektorean. Aizpea, zure kasuan, zenbazeate gelan? Eskabakarrana. Eskabakarrana. Beira, lora zaintza izan da, uste nuen, neska egongo ziela. Ez ongo urtin neskabakarra, tokana. Baina zenbazeate guztira? 13. Eta, bueno, lore zaintzan gehiago ikusten die emakumik lora dendetan, eta enbede bihar fizikuk etxen ero mantenu lanak etxen gehiago ikusten di gizonak. Baina bara ez emakumik, irakaslitakat asko emakumik, beste batzu gizonak, baina asko emakumik eta asko injarra asko motetzue aurra zegiteko, eta ez etzue bai alzu. Eta bai alzu. Bi hurre moten dau, porque ni sartu nitxan lehenko unin klasate usinan dana mutilak. Claro. Eta zan eman, noa etorri na. Baina gero, ondo. Oso ondo. Nero, sindikatu aldetikan eta emakumearen perspektibarekin bizkat jarraitzeko, ez dakit, lanketak edo konsultak edo badazkazute. Bai, guk sindikatu barruan dakau ebel elkartea, emakume basaretaren elkartea, da bakarrekan emakume basaretaren zalt. Eta asesoramentu mota ezberdinak emate ditugu, izan lehizke asesoramentu pertsonalizatua banaka, edo azpisektoreka bat aldetxua sortu aragitako behiadazken emakumeen artean, asesoramentu bat eman juridikoa, fiskala behar dituztena, momentuan behar dutena, eta gero batez ere saiatzea pixkat pina iten edo gune bat sortzen, ez? Emakume espazio bat. Bai, emakume espazio sendo bat, babestutakoa, elkarrekin, eta bueno, hortarako bilera ezberdinak ditugu, eskualdeka inezken bilerak, eta aparte, bai aurten nahi dugu enfokatu, txarla mota ezberdinak emakume zuzenduta, garbinen larrean naturista batek, hormonan inguruan egin dezaken formakuntza ezberdin bat, txarla formakuntzak, egun pasaket ditugu, urtean bat martxoa sortzen egiten dugu normalian da gero, beste bat irailan, martxoa sortzi behira lehen urtean hasi ginen bideotxo batzuk iten, visualizazioa mateko, ez? Orduan, aurten adibidez... Lehen oitz egin deguna ez da, sare sozialetan erreferenteak hori da ikusteko, eta aurten enfoke bat eman nahi dio,
maskulinoagoa dian lan noiek, baina emakumeak egite, pues, traktoreko lanak, eusarrekin, eskuariakin indizken, lana pixkat maskulinoa dianak, nire respeto guztikin, baina, bueno, balako bideotxo bat, da ikusteko emakumeak kapazitatea dakaula, lan mota ezberdinak iteko, izan zailauak, errexauak, eta sinistu behar deula, ez? Pixka komentatzen zuenan narira, sinistu behar deu, emakumeak dakaun balioa, eta emakumeak lehenengo sektore ematen dion dana. Dana, eta da oso garrantzitsua. Eta horrei lotuta, guk beti puntu bat baita ere indartu nahi deu, emakumea zaintzara asko dedikatzea, etxekoa, baratza, bueno, baserria, umeak, gurasoak, danalakoa, eta zein zaintzen duen emakumea. Ez? Askotan igual, es la olvidada siempre, ez? Eta, bueno, zein, beti dago emakumea tope dana zaintzen, baina, bueno, emakumea nor zaintzen du, ez? Ba, bueno, emakumeak bai jarri behar dulako bere burua zentruan, eta, bueno, bere buruai balore hori eman, eta bere beharrak entzun, eta bueno, babes hori, komentatzen nuen talde hori da pixkat enfokatuta zentzu hortan, ez? Ba, bueno, hortxe gaude, ekipuan gaude, elkarrekin ingo dunear, elkarrekin ingo du parre, eta elkarrekin afrontatuko dugu realidadia, arazoak, eta bixe, da gure indargunetako bat, nik uste. Denbora bukatzen ari zaigu, realidadea dakago hemen, eta baita ere etorkizuna, eta etorkizunarekin bukatu nahiko nuke, pixkat, zuen neskakean nola ikusten dezuen zuen burua hemendik urte batzuetara, zer gustatuko litzaizueke egitea, nola ikusten zeate? Amaiur. Galdera zaia, egisa osea, ondio, bai, total. Ondio un fanile desaute mode ez dauko targi, baina, bai, osea, gero eta geixau, osea, hain bai sentitu eta purra geixau sartu nazela lehengo sektore eta baserri mundu hontan, eta ez dakitzen modutan, baina argi daukot hori baina dutela aukin nire bizitzan. Ez dakit, izango da nire lan ofiziala edo, osea, hori izango da nire lan bakarra, baina behintzat poliki, banoi gauzak argitzen, eta bai, gogoa daukot ikasteko eta saiatzeko zerbait itxen bintzat hortik. Orduan, nik ez dut badazio zer hori. Neupe ez da, nondik bideratuko den nire bizitxe eta ikasketak. Baina bai irakatargi, baina erotila landaretzaz eta lore zaintzaz eta bideratu. Ikusitxo baina neska bakarran ala klasin, injargesaua motezta eta hortu xe bideratute ngone ban, neupe. Ez da, beste gauza batzuk ikasi nahi rotein, baina guztako aztan denda bat auki, ero mantenu lanak eta etxen ibili, guztako aztan. Bai, eta nik guztat, azkenengo gauza modu behintzat, guztako gatela bai jendiai, osea, eski, ez dugu moruan emakumio balixo dugu ontarako, bai, osea, dano gara igualak, osea, eta nahi dugu momentutik, eta nik guztat importantea dela bai apur bat, eukigeiken beldur horreik atzien itxeta esatia, venga, hori guretin bain ingot. Osea, ze balixot, eta hori guret, eta hori ingot, eta jazta, eta ez da hor, osea, nik guztot hori dala, eta horren atzien, aurrera, beti, eta jazta. Bai. Nik uste dut ez dagoela bukaera politagorik topaketa honetarako. Eskerrik asko denoi benetan, eskerrak guztioi, Naroa, Maite, Aizpea, Amaiur, Dainoa, por supuesto, denoi, ni esker. Zuei, eskerrik asko.